Instituzioek egiten ez duten lana egiten ari diela donostiar batzuk. Haue lana debekatzea ez da justua eta inhumanoa ere bada. Are gehiago alternatiba bat eskaintzen estenean. Eta EH Bildu aspaletik ari da lanean gai honekin, aste honetan intenso izan da egin dugun lana eta urrungo egunetan eta astetan ere jarraituko dugu lanean soluzio baten bila. Bigarren ideia da nahastea, janari banatzea eta segurtasun falta, ez dela egokia eta gezurra ere badela. Delikuenteak leku guztitan daude, delikuenteak egon daitezke eozein sektoretan, egon daitezke jatetxe luzuzko jatetxetan afaltzen dutenen artean, etxean dutenen afaltzen dutenen artean. Delikuentzia jarraitzea ondo dago, baino ez lan hau musutruk egiten duten herritarrak eta ez da ere gozea pasatzen ari dian herritarrak. Segurtasuna bada ere janaria duenari janaria ematea. Eta hirugarren ideia da honekin, gertatzen ari den guzti honekin, auspotzen ari garela danok eskuin eta eskuin muturreko diskurtso rasista eta xenofobo bat. Diskurtso hori residuala izan da Donostian eta Euskal Herrian. Eta denon ardura bada diskurtso hori ez aupatzea eta orain arte bezala residuala izan dadin defendatzea.